Julen Telleriaketan Nerea Aliasek ez dute sekreturik euren ikusleentzat. Beraien intimitatearen ateak irekitzeko beti egoten dira prest. Lehen muxua ere kontatu ziguten. Beira, zelotxatu. Beste galetu bai. Beste galetu bai. A ver, oporretan izan zon da mutil bizkaitar batekin. Ez que bizkaitxarrak... Bai, bueno. Ai, bizkaitarrak. Torre viejan izan zon da, kiston bero haitezu. Ama, barkatu, Ostia, igual ikusten dago. Bota esango, zifalton da. Ah, karo, txon, ez que ja litekena da, bera, izena da... Ez dut esango. Izena ez dut esango. Baina, recuerdo txarradakat, Julen... Vale, bordoan, eskubina. Julen, opa, bizkaia. Guriak baita, zure lehengo motua zer. Bai, izan zen Ebrotik bera. Bai. Guadalajaran. Ez que, euskal erritik atatze ganen, Ebrotik egea. Eta, okerrena da, ni traumatizatu ninduena da, besteak zeukala nere amaren izen iguala. Ai, la madre que me parió. Ai, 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 ai.